proiektua hasi zen gure bezeroen behar bati erantzunez. Konturatu ginen une horretan etzegoela benetazko neurketa bat. Torlojuen tensioa etzan behar bezala neurtzen. Ahultasun batenetikan guk ikusi genuen proiektu bat garatzeko posibilitatea. Torlojoari transduktore bat gehitzen diogu, identifikatzen ditugu era oso prezisu batean, eta gero denboraren zehar kapazak gara neurtzen. Neurtzen ditugu lehenengo muntaketan eta neurtzen dugu denboran zehar. Lehenik aurkitu zeintzuk diran arazo gehien sortzen dituzten loturak, horientzako soluzio bat eman, eta gero denbora zehar jarraipen bat egin. 4.0 edo sensorizazioa, monitorizazioa, gure iritziz da ezberdintzeko faktore bat. Saiatzen ari gara gure merkatu tradizionaletik, torlojuen ekoizpenatikan, pixka bat urruntzea. Eta garatzea zenbait ingenieritza proiektu eta zerbitzu benetan oso aurrerakoiak direnak. Ikusten dugu gure esfortzuak lehenik izan behar zirela merkatuari begira eta soluzioi begira eta gure bezeroen edo gure etorkizuneko bezero potentzialei arazoak konpontzea, eta horretan garatuko dugu gure 4.0 zerbitzuak edo gure 4.0 ingenieritza. Gure garapenean sartu ditugu zentro teknologiko batzuek, Euskal Herriko zentro teknologiko batzuek eta kanpokoak ere, eta horien laguntzarekin lortu dugu garatzea produktu oso aurrerakoi bat.